Kaixo, ongi etorria. Hemen ditugu 6 triangelu eta hauen azalerak kalkulatuko ditugu. Hasiko gera lehenengoarekin. Sartzen badut karratu batean, triangelua izaten da erdia. Orduan da baten erdia. Hau izango izateke 0,5. Bigarrena sartu beharko dut baita ere lauki zuzen batean, horrela. Eta hau kalkulatzeko osagarriak kenduko dizkiot. Orduan izango izateke A2, bi karraturi kentzen dizkiot. Hau zenbat da? Hau da, baten erdia. Eta kendu behar diot hau. Hau zer da triangelu hau? Kanpokoa. Biren erdia, bat. Beraz, biri kentzen baiot erdia eta bat, izango litzateke erdia. Azalera berdina dute. Zergatik dute azalera berdina? Altura berdina dute eta oina ere bai. Horrek esan nahi du, atea bar zaizkigula denak azalera berdina. Naiz eta itxura desberdina izan. Hartu dezagun hurrengoa, sartzen du lauki zuzen batean. Eta badakizu, kendu behar dizkiogu osoari bere osagarriak. Horren egingo dugu. 3 ditut. Jarriko dut. 3 karratu ditut, eta kendu behar diot. Hau zer da? Biren erdia. Ikusten? Triangelu hau, txuri hau, bi arte da. Horren, biren erdia, bat. Eta hau zenbat da? Hau da, txuri hau, 3 erdia. 1,5. Orduan, kentzen baiot 3 bat, eta gero beste 1,5, gelditzen zait berriro 0,5. Hurrengoa kalkulatuko dugu. Osagarriak kentzeko, sartuko ditut lauki zuzenean, horrela. 1, 2, 3, 4, orain ditut 4, eta kendu behar dizkiot. Lehenengo triangelu txuri hau. Hau zenbat da? 3-ren, hemendik honean jo da, 3-ren erdia, dela 1,5. Eta kendu behar diot beste txuri hau. Hemen beste triangelu txuri bat dago. 1, 2, 3, 4-ren erdia. 2. 4 kentzen baiot 1,5 eta 2, gelditzen zait berriro 0,5. Ari da metzen eta luzatzen, baina azalera berdina mantentzen. Hurrengoarekin hasiko gera, osagarriak kalkulatzeko egiten dugu, eta zenbat karratu ditugu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kendu behar diot. Lehenengo kenduko diot hau. Hau triangelu hau, txuri hau zer da? 1, 2, 3, 4-ren erdia. 4-ren erdia, hau da triangelua. 4-ren erdia da 2. Eta hau kendu behar diot. Hau da, 5-en, 1, 2, 3, 4, 5-en erdia. 2,5. Dela 0,5. Eta azkena. Azalera guztia, zenbat izango litzateke? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-ri kendu behar diot. Triangelu hau. Zenbat da triangelu hau? 1, 2, 3, 4, 5-en erdia. Ikusten hau. 5-en erdia. Dela 2,5. Eta kendu behar diotan hau. Triangelu txuria, hau dena. Izango dela 1, 2, 3, 4, 5, 6-ren erdia, 3. Berriro gelditzen zait 0,5. Orduan, nahiz eta itxura desberdina izan, dena dute azalera berdina, 0,5, oinarria berdina dutelako, eta altura zuta bat, perpendikularra ere, berdina dutelako. Hemen arazorik nagusiena izaten da hauek kentzerakoan. Batzutan ez dela ikusten hau, kendu dugun hau, adibidez, dela 3. Edo hau, kentzen duguna, txuri hau, dela 5-en erdia, 2,5. Eta hau izango litzateke 2 kentzen dugula, hemen 1,5, hemen 1 kentzen dugu, eta hemen 0,5. Eta hemen kentzen ditugunak dira 2,5, 2, 1,5, 1,
0,5 eta hor ez dugu kentzen. Espero dut lagungarria izatea azalpen hau ulertzeko triangelu baten azalera dela oina bider altura. Berdin da forma hau izatea edo beste hau. Ondo izan eta beste bat arte. Agur!